naturaiala.blogspot.comeko kideek kabi pare bat jarri dituzte Amurrioko parkean. Pues, bai, azken hilabete hontan entzun ditugu hemendik parkean, Amurreko parkean, apo hontzaren abotzak eta ikusi ditugu badaude batzuk, bi arrak eta eme bat gutxienez, eta, bueno, pues, ez daukate leku aproposak kabiak egiteko, ze erabiltzen dituzte zuloak eta beste karpinterok eta alako txoriak egindako kabiak erabiltzen dituzte, pues, bueno, jarri ditugu bi kutzak, pues, beraiek, errestasuna pizkat emoteko. Ze, bueno, pues, da espezie bat interesantea, da migratzailea, Afrikan pasatzen da neguan, eta, bueno, gure asmoa da pizkat urteekin eta lortzen badugu hemen kumatzea, pues nahi ditugu gero geolokalizador batzuk jartzea, pizkat jakiteko nondik ibiltzen dira gero migrazioan, ze lekuak erabiltzen dituzte deskantzatzeko eta jateko, eta non bukatzen dira edo non pasatzen dute negua Afrikan. Pizkat jakiteko gehiago bere bizitzari buruz, eta azkenengo asmoa da kontserbatzea edo babestea.